Gure planeta sistemako gune da eguzkia. Eguzkia izarra da, eta izar ororen gizan energiaren jatorria gunean gertatzen zaizkion fusio erreakzioak dira. Eguzkiaren gunean batez besteko temperatura amabost milioi gradu sentigradu ingurukoa da, eta dentsitatea urarena alako eun. Gorputz guztiek igortzen dute energia erradiazio bidez. Eta astroek, planeta, izar eta abarrek, beroa transmititzeko duten bide bakarra erradiazioa da. Izan ere, espazioko utxak inguratzen ditu, eta beraz, ezin Ez ezkoa da eroapena gertatzea. Eguzkitik lurrera heltzen den erradiazioaren banaketa onelako xea da. Euneko berrogeta iru argi ikusgaia. Euneko berrogeta sei erradiazio infragorria. Eta euneko zazpi erradiazio ultramorea. <totipa> Eguzkiak duela 5 mila milioi urtetik ona etengabe igorri du erradiazio energia. Eta bere bizitzaren erdia ere ez duela bete uste da. Beraz, datozen 6 mila milioi urteetarako bermatuta dagoen energia iturria da. Eguzki energia bi eratan erabildaiteke. Eguzkiaren argia zuzen zuzenean energia elektriko bihurtuz eguzki instalazio fotovoltaikoen bidez, edo eguzki erradiazioa bero energia bihurtuz. Eguzki kolektoren bidez, esate baterako. Eguzki energia zuzen zuzenean energia elektriko bihurtzeko, eguzki instalazio fotovoltaikoak erabiltzen dira. Eguzki erradiazioa bero energia bihurtzeko bi sistema daude. Ikus ditzagun. Eguzki sistema pasiboa, eraikinaren beraren osagaiez baliatzen dena, eta eguzki sistema aktiboa, eguzki erradiazioaren beroa, xurgatu, metatu eta banatu egiten duena.